Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Etorriak Xaloa Telebistara egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue gaur iraia 14 dugu osteguna arratsaldeon Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ondo, gaur hotzago ez, baina ondo. Gaur egia esan ez dugu eguzki askorik ikusi, ezta? Ez, eta ematen du ez dugula ikusiko. Ez denaterako. Uste ja hoitzain joan beharko garela udazkeneko eguraldira. Bai. Bueno, dena den, eguzkia ere ez da asko atera Katalunian dian, ez da? Ez, ematen du ezetz. Badirudi, Espainiako gobernuak eta batez ere fiskalak, ez? Ba, fiskaltzak gutxienez, deitu egin dietela deklaratzera hango alkatea izazpirun baino gehiago, ia Kataluniako ba, alkateen 1975 referenduma babesten dutelako, eta ikusiko guztu gertatzen den, zeren ez dalen maute deklaratzen atxilotuak izan. Bai, gainera atzok, bueno, Lleidako probintzian dagoen Pons herrian, alkateak ere dimisioa aurkeztu zuen, eta nahiz eta zehatz mehatz ez den esan, uste da honekin zer ikusia duela. Razoi honi batik, ez? Bueno, ikusiko da, egia esan gaiak desente piztu duzua. Bai. Bueno, bestalde gaurkoan, efemeriedei dagokionez, zer dugu? Bueno, balde batetik denbora eta egutegi kontuak, eta bestetik piloto baten abentura. Oso. Eta gaurkoan, egunkarietako azaletan egia esan pixkoa denetari daukagu, behiratuko dut pixka bat izan ere memoria txarra daukat batzuetan. Diario de Navarra egunkarian protagonista nagusi untzu eraikina dugu, izan ere hemendik aurrera badirudi gazte aterpe bat bihurtuko dela, eta etxe bizitzak ere eginen dituztela hor, ba, Iruñako aldezarrean. Eta proposamen polita, ez? Bai. Bueno, ikusiko dugu nola moldatzen dute nagusia. Bestalde, Diario de Noticias egunkarien gaurko argazkiko protagonista Espainiako erregea dugu, izan ere kokaleku, lehentasunezko kokaleku batean jarri dute berriro ere Iruñeko udalean, eta bueno, pozik egonen dira auzitegietan. Eta bestalde, Garea egunkarian bestelako kontuak ere dituzte gaurkoan azal nagusian, Pako Etxeberriaren inguruko albiste bat ekartzen digute, eta bukatzeko Berria egunkariari dagokionez, gaurkoan baita ere ba, Kataluniako auzia dugu protagonista nagusi. Beraz, has gaitezen. Gaur bezalako egun batean 1742 urtean, Britaniar Imperioa egutegi Gregorianoa erabiltzen hasi zen. Horretarako 11 eguneko saltoa egin zuen, irailaren 3tik irailaren 14 arte, hain zuzen ere. Era berean, 1984 urtean, Joe Kittinger estatubatuarrak Ozeano Atlantikoa gurutzatu zuen bera bakarrik globo aerostatiko batean. Hori egindako lehendabiziko pertsona izan zen. Albisteekin hasteko sustapen ministerioak abiadura handiko trenaren proiektua bakarka gauzatuko du Nafarroan. Egitasmoa berehala bere gain hartuko duela iragarri du Espainiako gobernuak, Nafarroko gobernuak hitzarmen proposamenari erantzunik ez diolako eman. Honen arira gobernuko bozera Maide Maria Solanak eta gobernuko lehendakari orde ekonomiko Manu Aierdik agerraldia egin dute gaur goizean erabaki honen nondik norakoak azaltzen. Politika kontuekin jarraitu Zaralarren ibilbide abenduaren bian bukatzea proposatu du zuzendaritzak. Rebeka Ubedak eta Apache Zabaletak landutako dokumentuak dio bete dituzela sorrerako helburuak. EH Bildu jo dute orain tresna gisa, afiliatuek erabakiko dute alderdia desegin ala ez. Eta ekonomia kontuak orain izpide, aurten baino 110 milioi gehiago gastatuko ditu Nafarroak datorren urtean. Ekonomiaren azkundea eta enpleguaren sorkuntza pixka bat motelduko da 2018 urtean. Eta bitxikeria batekin eta datorkizue orain, Marsillan ikastu dute hasierako ekitaldian bertako alkate Mario Fargo euskara gutxiesten saiatu da egunon esateari uko eginez eta good morningekin sarrera emanez. 27 ikastetxek eman dute izena antzerkia ikastelatara eramateko udal
proposamenari. Eta albisteekin bukatzeko Iruñako udalak aurrez aurreko arreta bulegoa irekiko du ostiralean, hau da bihar bertan Deskalzos kaleko 72. zenbakian. Eskerrik asko Aitziberri Iturri eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, Diario Navarra egunkariarekin hasiko dugu eguneko egunkarietako azalen analisia gaurkoan. Hauxe dio Diario Navarra egunkariko lerroburuak: gaur, sustapen ministeritzak abiadura handiko trenaren obrak hasiko ditu Nafarroako gobernuaren erantzun ezaren aurrean, 2018an Villafranca herriberri zatia eginen dela baieztatu dute. Hori xeriaren egunkariaren arabera, argazkiko protagonista gaurkoan untzu eraikina dugu, izan ere etxe bizitza eta gazte aterpe batean bihurtuko da eraikin mitikoa. Proiektuak, saltokiak eta 68 eta 205 metrotako etxe bizitzak izanen ditu. Beste bi albiste bukatzeko, fiskaltzak deklaratzera deitu ditu erreferendumaren aldeko alkateak Katalunian, eta pentsio planak 10 urte pasata berreskuratuko dira. Aurrera Diario Noticias egunkariarekin, abiadura handiko trenaren inguruko lerroburu nagusia ere Diario Noticias egunkarian, sustapen ministeritzak bere gain hartu du, AHTA eta 2010-ko hitzarmena hautsi egin du. Aierdik ez du haustura ulertzen eta UPN-eren presioak ikusten ditu kontu honen sakonean. Bestalde, gaurkoan argazkiko protagonista Iruñeko udaletxeko pleno aretoa dugu, erregearen irudia berriz ere leku aldatu dute Iruñeko udalean, Nafarroako Auzitegi Nagusiaren epaiari kasu eginez, lehentasunezko lekuan jarri dute erregea. Eta bestalde, bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, 2018an inbertsio publikoan 116 milioi gehiago izanen ditu Nafarroak, eta bukatzeko, festaz festa aritu gaitezkearen Nafarroako herri desberdinetan, besteak beste Erriberri, Altsasu, Zizur Nagusia eta Zirauki. Eta gare egunkariari dagokionez bestelako kontuak ditugu. Lerroburuak hauxe dio, estatua Kataluniako alkateen 165a atxilotzarekin mehatxatu du. Fiskaltzak urriaren bata babesten duten alkateak deklaratzera deitu ditu, erreferendumaren web orrialdea itxi dute, baina momentuan bikoiztu egin dute. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Paco Etxeberria forentzea dugu, obitik egia ateratzea beldur eta borondatearen artean. Paco Etxeberriak obitik ateratzen ibilbidea egin zuen atzo Donostian, eta informazio gehiago barrualdean. Bestetik, bi albiste gehiago nabarmentzekoak, torturaren aitorpena eskatu die Amnesty Internationalek Madrile eta Lakuari, eta bukatzeko estatuak azkenean abiadura handiko trenaren gastuak bere gain hartuko ditu. Katalunia protagonista nagusi berriagunkarian ere, lerroburu nagusiak eta argazki handi batez lagunduta hauxe dio, mehatxuen gainetik alkateek aurrera egingo dute urriaren batarekin. Kataluniaren erreferendumaren aldeko 712 alkate deklaratzera deitu ditu fiskaltzak, eta aurkezten ez dena Mossoek atxilo dezaten agindu du. CUPeko alkateek esan dute ez direla joango. Argazkian atzo Bartzelonako prentsa agerraldia dugu, eta honekin batera ere elkarrizketa eta analisi bereziak izanen dira gaurko Berria egunkariko barrualdean. Bi albiste azpimarratzekoak amaitzeko, Nafarroako abiadura handiko trena Madrilgo gobernuak kudeatuko du, eta bukatzeko frankismoko krimenen ikerketa oztopatzea leporatu dio Nazio Batuen erakundeak Madrili. Eta bukatzeko, joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, hiru albiste azpimarratzekoak Euskal Herria Irratiko agerkarian, untzu zaharrean hotel bat eta mardenda eraikiko dituzte, bestetik ikasturte berriari hasiera eman diote Martillako ikastetxean, eta hortxe dugu Martillako alkatearen adierazpenen bideoa ikusgai, eta bukatzeko Nafarroako AHTAren kudeak eta Madrilek hartuko du. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur kontzertua Supersonikos Zaldi Txuriaren txokoan izango da arratsaldeko 8:00 eta dohainiko sarrera dauka. Gaur ere Zizur Nagusiko jaiak igander arte izango dira eta egun osoa iraungo du. Gaur ere erakusketa Inguratzen gaituena izenburua dauka
arratsaldeko 6:30etatik gaueko 9:00 arte izango da eta doako sarrera dauka, Zitadelako Armagelan. Gaur ere, hirugarren fotografia desfokuratuaren astearen barne fotografia erakusketa egonen da. Burlatako kulturetxean izango da eta doakoa da. Bihar kontzertua Navajita Platea 25 urte Central Cafe antzokian izango da eta sarrera 25 eurokoa da. Bihar ere beste kontzertu bat Baluarte Jauregian, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, sarrera 15 euro. Bihar ere tributoa Mar Bandeja de Plata taldearen eskutik, gaueko 10:30 izango da eta doakoa da La Carbonera Tabernan. Bihar ostirala eta larun batean, arratsaldeko 8:30 Kaiarre antzokian antzezlana izanen da. Prefiero que seamos amigos izenburua dauka eta sarrera 24 eurokoa da. Larun batean, Burlatako Udal Parkean, jokuen eguna familian ospatuko da. Jokuak izango dira eta doakoa da. Igandean, magia ikuskizuna. Magik espektakular izenburuarekin Kaiarre antzokian izango da arratsaldeko 7:00. Igandean ere ikuskizun euskeraz, astronauta izenburua dauka, Aranguren Aranako polikiroldegian izango da, sarrera 3 euro arratsaldeko 5:30. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da, Larraitzen eskutik. Iraia 14 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenolako albisteak utzizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, aurrez aurreko arreta bulegoa irekiko da ostiralean, Deskalzo Euskaleko 72. Zenbakian aurretik itzordua eskatuta argibideak jasotzeko alde zarrera, sartzeko kontrol sistemari buruz. Alde zaurreko itzordua 010 edo 9:00-420100 telefonoetan eskatu behar da. Eta kontu gehiago Iruña aldean, hiriko 27 ikastetxek eskatu dizkiote Iruñeko udalari lehen hezkuntzako lehen mailako ikaslei zuzendutako antzerki lantegiak eta epea zabalik ere dago oraindik. Iaz el kolektibo Nafarroako antzerki eskola arduratu zen edukiez eta urten kudeak eta luzatu zen. Kontu gehiago Iruñetik, udalak hiri agroekologikoen sarean parte hartzeko hitzarmena egin du. Aurre eskoletako menu osasungarrien inguruko jardunaldiak izanen dira besteak beste plan honen barruan. Eta bestalde izen ematea irekita dago tailer desberdinetan, gizonentzat plantxa eta josketa eta emakumeentzat elektrizitatea iturgintza eta brikolajea. Ermita gaina eta Zabalguneko merkatuek aurrentzako sukaldaritza tailerrak antolatu dituzte beste behin ere, 9 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta. Eta zebrabideetan ikustea ostopatzen duten elementuak kentzeko adierazpen bat onartu du Iruñeko udalak. Eta bestalde Iruñeko udalak ostiral honetan Saguzarrak entzuteko bisita gidatu bat antolatu du Madalena inguruan. Eta bukatzeko Iruñeko hotelak abuztuan 186% inguru egon ziren beteta eta uztailean berriz 163%. Aurrera egin dezagun uarterekin ostegunero egiten dugun moduan, irailaren 15etik urriaren 3 arte, bidea hauek barne liburutegia itxita egonen da herriko jaiengatik eta oporrengatik. Eta bestelako kontuak ere baituzte uarte aldean, izan ere udalak helduentzako euskara ikasteko bekak eskaintzen ditu 2016ko irailetik 17ko abuztura arteko epealdian eginiko ikastaroetarako bekak eskatzeko eta irailaren 1etik 29ra izan daite, egin daiteke barkatu. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltza Zende aldera, Oltzalekun denbora libreko monitorea izateko adierazpena eta onartuak argitaratu dituzte oposizioko froga teorikoa 2017ko irailaren 18an eginen da, astelenean, goizeko 11:00 aurrera Oltza Zendeako udaletxean. Eta bestalde, Pirritx eta Porrotx sarreren salmenta dagoeneko eskuragarri duzue, irailaren 11:00 aurrera eros daiteke.